Kaixo, txoriene, egunon, zigor. Egunon, Patricia. Bakizu ze kozina bidagun gaur? Ez dakit, osai pilo bat, gozo aldera. Ez dakit, eman pista bat. Eman gotzut, pistatxo bat. Pistatxoa, zigor. Pistatxo. Nik uste pista txiki bat emango zen, baina pistatxo. Ez bai, pistatxo bat. Geratzen zaizkizu ala, ze pistatxoa jaten norbait ikusi, zagutxo ere matortik. Nire ikusi dut, gainera asarratu ina, ze pistatxoa dauzkat kontauta. Kendo amar, orduan. Edo hogei. Kontauta egon dira, baina kendo amar. Edo hogei. Baina postea bada, ez? Poste bat bada, eta gaur da, pistatxoaren, nazioarteko eguna eta horregatik, pentsau dugu pistatxoak itxia errezeta bat. Kasu honetan ingo, baklava bat. Dala, nik pentsa dut, beste behin bebai, egin dutela olako postria, baina, formatu desberdin baten, orduan, ingo, pistatxo baklava bat, eta gero, denbora ematen bauzku, nik pentsaten dutela baietz, pistatxo txokolate zuri holan krema gozogarri bat. Espanokopier hori greziarra ez da ero honen familikoa hori zen duen. Espanakopita egin hauen, baina, bauka, antza horreti filoreakin eta baina gazia egin duen, eta filore, ez. Bai, filoreakin erabiltzen dalako, eta baina bakarrik hori eta gurina dauzka holan aman komunien, beste dana desberdina da, baina, kontako zuzelan ingoten, eta ikusiko zu desberdin jasuna. Lehenengo ingo ditugu pistatxuak birrindu eta gorde azukre hautzakin nahasitxa. Gero gurina urtu, ataratzen da naparra kendu ingo, eta horrekin atarako da gi. Filo horiai forma borobia emangotzau eta molde baten oinarrixan jarriko ditugu xafla batzuk, bata bestian gainean gurinakin margotuta. Gainean pistatxo irina bota azukreakin nahasitxa, pastela estaltzeko beste filo hori xafla batzuk, eta 30 minutuz erreko ditugu 180 gradutara. Gero azukria ingo urtu urakin eta limoizuko apurtxo batekin, irekin aldi bat eman, eta pastela alabetek ataratzen danean siropa horrekin bustiko eta jateko prest egongo da. Harrapatu dutzut. Gehilen janditxuzun amarra, gero hemendik beste hogei. Beratzi gutxi hau zeuden oin sortzi, ez, amar. Baina zenbaki borobilakin hobeto atatzen da, bakizu gozoa imar dugula. Gaina hau, esan duzu igual ez dugula ingo. Hortik hartu dut, espada. Hau da ez duguna ingo? Hasiko naz, gia eiken, bale? Gia da, olako gurina, baina klarifikatua. Hau da, zu kurtzen dozunean, kentzen dutzazu apar hori, eta garitzen gatzu bakarrik, Berez gia, gia inzuen, garbine larreak, eta, esaten dutan, denbora, oso temperatura basuan, denbora luzean, eta ondutzi bardala pausatzen, guk askarrago egingo du, goratzen izan genuela, eta gia ez duzuen antzako ezautzen da, indian gehien erabiltzen da, koipea izango zen, ez? Azkenean dela, gurin baten, koipea bakarrik. Beste dana kendu iten zaio, horre daukan proteina ero ura eta joten dana bera jungo da, eta aparra gaineko ziginak kendu, eta bakarrik izango zen koipea. Hori da, horregatik jendiak aukitzen dauenak honek alergiak, laktosa eta intolerantziak hau aldabe hartu. Orduan, hau itzen dana zigorrak esan dauen bezala normalian, zu basu-basuan, nik itxe dotetxian, krokpotakin, zu basuan koseinatzeko gaiu honekin, eta hortan egoten da, 2-3 orduz. Hau ingo, bertsio bat oso azkarra, baina gurin urtuakin bebai, aldo zuela hain, da zehose desberdina itxeko. Eta, itxeko, ibiltzen basari holan, ez dakit nagi eta nagitxasun honekin edo, holan, bebai, belardendetan eta saldu itxen dabe, holako, tarrotxotan. Presixo altuetan, gurin holan lauki batek, ez dakit, kostako gatzun, 2 terditik 4 eurotara, edo 6 eurotara, baina, holan, normalenak, 2 terditik 4 eurotara. Horrekin, atarako gatzu, 250 gramo izaten badie, 200 gramogi. Baina, 200 gramogi, kolako tarro txikitxo batek belarden dan, 14-15 euro kostauko jatzu. Beraz, presixo altuan dauz, baina asko ez da erabiltzen besta koiarakada bat, koseinatzeko erabiltzen danan, orduan zuen poltsikorako, hobe txorieneko errezeta jarraitzea eta gia etxian eitxia. Orduan, hau, urtzen dan bitartian, ingo ditugu pistatxuak birrindu. Nik ez daukate birrintzeko gailua gaurkuan, beraz ingotena da, txikitu. Zapaldu, txikitu.
etxean ez daukazuen entzako aukera bat dolan da, sartu birrindu pixkat, edo laban baten pixuarekin, ero, zeratik ez, jarri trapu baten azpian, da sartai batekin hartu da, pan, eman, eta txikitu pixkat, ze txiki ez dugu nahi irin bat, ez? Hemen nahi duguna, pistatxoak hor nabaritza, hor pixkat, horrezkari puntua. Bai, puxketa txikitxotan. Hau akordatzen azlen, itxengi ditxenuan honek gaztatartaketa, oinarri xan jartzen den gaietakin. Bai. Karo, nik lehen etxian bestaen aukan inungo holan birrintzeko gaiurik. Baina gero itxen gabena da, holako plastikozko poltza baten, bai, honek izoskaiuan sartzekuek horrek, eta hor motraiuan koiara potolo horrekin, txak, eta horrekin itxen gabena. Orduan, pistatxokin, bardin. Imaginazioarekin edo zerrein alda. Bueno, pistatxoa bakizu dela, sorientasunaren fruta, deitzen diote. Ah, bai? Bai. Onak isaen? Bai, ze azkenean, bueno, oin, oskola ez tozu ekarri, baina da, oskola ikusten mazu beti irrifarre bada. Irekia dago. Bai, eta horretik... Zelako poetikoa. Ez da poetikoa, hori apuntetan da, hori edo zintokitan... Julenek ez digu jarri, baina hori badakit, eta egia da, leku askotan, eta jendeak irakusten duen, zoriontasuna segatik. Batzuk horrek irrifarriak, saiak egoten dira, aginak erakusteko, pistatxo batzuk egoten dira, gogorra. Bai, hori da hortzak nola dauzkaten horren arabera, ez dituzte erakutsi nahi izaten. Claro. Bai, baina hortik datorre, irrifar, ez gaina, zoriontasuna, eta jendea zer, horre jatearen orientasuna, niri ematen dize, goxoa daude, ez? Baina gehiago da, daukaten, oskolaren itxura horregatik. Eta, bakizu ekialde hurbiletik etorri ziela pistatxoak, hitz egin genuen hemen, Nafarroan da, Errioxan batez ere asko ari dira landatzen, ze, hor inguru hortan almendra asko goten da, baina ikusi dute pistatxoak almendra baino, etekin gehiago ematen duela. Luzera, hau da, inbertsio bat, orain gure hemen gau lankideak inbarko luekela, bere bilobentzako indako inbertsio bat, ze bost amar urtera arte ez du lan ematen, oso gutxi ematen du. Da, pentsatu, 5 urteetan landatuan zerbait, eta ez dizula zer ematen. Gazte hasi bizar orduan. Gazte sartu da. Ondo ematen hasten da, gehien ematen du 20 urtetik aurrera. Orduan da, inbertsio bat, luzera. Lehen, hemen Euskal Herrian beti ezautu. Horrek, guri gaztetan ezautu. Bikotea bilatzeko orduan, pinu diri ba aldauka, lehengo galdera, pinu diri ba aldauka. Hori zan galdera, pinu dixo badeko ez da, ez dakit, galdetuko zat. Aita, pinu dirik ez, aitak bere gurasuek 3 enpresa, baina pinu dirik ez. Orduan ezarrez, kanpora, fuera. Eta ontsa ze izaten da. Oin pistatxoa dauzkan. Fetza, funtzionario alda. Ez, pistatxoak. Eta egia da, pistatxoak, gero behin azten danean ematen, asko ematen du, eta pistatxoan presioa ere, lehen hitz egin du giaren presioa. Altu dala, baina pistatxoak ere balio dute. Bai, badie, eta, hau itxeko lan modu merki haua be, igual pistatxoen ordez, ez da hain olan, ez dakit. Hain berezixe izango, baina almendrakin be bai leike. Almendrakin deozen frutule horrekin. Garestixena igual izango da piñaziekin. Hau itxen bozu piñaziekin, ja. Hau piñaziekin iten oso... Bai. Nik uste dut, munduko postre garestenientakoa aterako zitzaizula. Pistatxoekin garestia da, baina hori. Orduan, kondutan izan, gaina language ez du lan zainketan diri behar, orduan, ari direla jentea hor frogak eta iten. Hemen, Julenek ikerketa baten berri eman diguz. Zertakoa diren pistatxoak? Kontatu. Zutitzearen difuntziorako onak. Hau da, difunzion erektil. Ankartian gizona dukola. Horretako ona. Baina ikerketa itxontzan. Hori, sin más. Nik horrengoz, ez ditu jango gehiago, hartu pareba. Nik hortan arazoik ez daukat, oraindik. Baina egia da... Hori maialene kontauko da. Patri, kontua da froga bakizu nola induten. Hartu dituzte eskondutako. 17 gizon, eskonduak ez dutzie funtzionetan eskondu egala, beste bai. Eskondutako 17 lagun hartu dituzte, eta izan dituzte 3 astean zehar 100 gramo pistatxo egunean jaten. Eta konturatu dira, hobeto funtzionatzen ziela. Ez, benik bakit zein dan erantzun zuzena. Zein? Da presioa. Zezuk ematen zuk ematen batzazu 100 gramo pistatxo egunero, eta esatu behintxu, aste bat barru edo 10 egun barru, galdetu inbiotzuz, semat aldiz joten zara noera, zure... Ez, abezeran funtzionatzen dutzen, hori, ez da gero froga nola ingo zuten, ez? Esango zu, oso ondo.
Bai. Ez, kontua azkenean kolesterola geizten duela, kolesterola zeiten du, odola garbitu egiten dugu, odola katxarro honek funtzionatzeko hor zirkulazio odolana ondo behar du. Bai. Orduan, odola ondo hor zirkulazio ona baldin badukagu beralde hortan, horrek ondo funtzionatzen du. Azkenean kolesterolandako ona da pistatxoa, baina horren bezala nik uste du froga hau inezkero. Ez dakit, intxaurrekin, almendrekin, lan, ez, kolesterolandako ona direla, ziurrenik, bestela froga egintzazue, zuetako eskondua berditut, mesedez, gizon eskondua, gero hor, emakume basatute, zuen zenarrai, emaio zue 3 astetan zehar, 1 gramo intxaur. Eta ero hemendik 3 aste barru, txorien abildua EITB.eus idatzi, eta zen mouzko gaua, pasatu zuen, kontatu diguzuen. Beraz, tartab gaurkoa afrodisiakoa da. Era bat, kakaoa botatzen bai oso, eta ez da izer, momentuz ez dugu gura, gero, eta baita egira selenioa badaukatela, eta horrek espermatozoideak igotzea ekartzen duela, ordan, interesgarria da, eskonduak eta aurrak izatean nahi dituzten gizonentzako, egia da, eta hau serioa da, gaur egun arazoa da benetan, jendea, bikotea ezin aurdun, bikoteak hor daude ezin aurdun geratu, eta batzutan mutilero neskaren arazoagatik, eta hor, badaude, hemen izan genduen guk olako laborategi batean lan iten zuen neska bat, hortan jendeari aurdun da geratzen da laguntzen da zuen. Normala bada zigor alde batetik, ze jendeak gero eta beranduago saiatzen da umeak izaten. Orduan, ez du berdin funtzionatzen 20 urtekin ero 40 urtekin, ez da haine, eta horregatik da izaten da asko. Baina egia da gaur egun, espermatozoideak eta matera juten diren olako bankuetara eta gramoko, ez da izema 1000 espermatozoide gutxiago daude gaur egunko hori, gazten, juten direnenan. Beraz, pistatxo jan? Pistatxoa jan, dana da, Patri, da egunero da elikadura, ez dakit, kanpoko kutsadura, ez dakit, 1000 gauza dire, gauza asko dira, baina egia da, jetxin dala, maia hori, eta... Baina zuk media egotzen dozu behitxunik, guztira, Denisaek eta Bixen artean, 0 ume, zuk 4, orduan media 2, hori da, zuk ez duz ekarri, nik ekarritxu zurean, ez da problemari. Orduan, nik pistatxoak, bada espada... Ez ditxuz jango gehiago. Bai, jango ditut eta beti bezala, gu etxean, ez du hitz egingo. Ez du hitz egingo ez, zure ja bizitza pribatua, ez? Ez tozu lan sekreturi kontauko. Ez dut kontauko. Baklava eta zitzein behar du. Oso ondo. Ni hemen pistatxoa mosten, txiki mosten, jageratzen gatzuk batzuk, pazientzia egin, nabil, eta gurinabe baina irratia jarrita ondoan, gustora entzuten, hori etzenekin, difunzioarena. Jarraitu, eta... jarritzen dazu txikitzen, gustatzen jat bai gauza berrixak eta ikastia, senarrai eman gotzat, egunen baten, holan, pistatxoak. Ez da behar. Errezeta baklava, Turkiati datorrela uste da, horre 15. mendean, nik uste lehenagotik gozala. Eta azkenean, hemen berezitasuna filopasta, orea da, eta filopasta pillo izenetik dator, da horrek esan nahi du osto bat, horri bat bezain fina den fina nahi du esan, ez? Orduan, zerbait oso fina. Eta hori dauka berezitasuna, ez? Bai, guk momentuz, ez dugu hemendik plastikotik atara, ze filo horea da hain fina, oso lehor geratzen dela segitxuan. Orduan, erabiltzen dugu momentuan erakutziko zuet oso fina dela, eta hori momentuz bilduta. Bai, hori Patrik esan duena, filo horea saltzen dute izostua, freskoan, baina beti azken unera arte ez da tara behar. Bestela, popatik hartzen, kanpoan irekitzen bauzue, deskuidatzen zaite segundu bat, juten zaite ez da izerrikera gelara ez da izer, etortzen zaite, eta gero, geratzen da, lehor kurruskari ez dago, ezin da landu horrekin, ezin da formarik eman, saiatu alzarete holan gurin pila bat gainetik eman da, zerbait, baina apurtu iten da, erabat apurtu iten da, orduan, aldera hortatik. Eta, hori bai, filo horea eta ostorea ez daukate zerekusurik. Bai, osagaietan, antzekoa dira azkenean, ura irina eta gurina koipea, olioa erabiltzen da, filo horea iteko, baina bestela, ikusten da, antzekoa direla, holan geruzaka segia da ikusten dugunean, honek
postre turkiarrak eta nire benetan honek estiarekin eta frutu lehorrekin ikuste dituzuneak hor kurruskari. Eta itxura ostorea bat ematen du, zan geruza pila bat ikusten dira, baina ez dira, ez daukate zekusirik bata bestearekin. Lanketa ostoreana aipatu izan dugu, lanketa gogorra da, baina honena ere, oso fin ireki behar da, eta, bueno, ematen duela lana. Bada, hemen pistatxua, saiatu naz txikitzen hori bilinaz pazientziakin, eta hemen pistatxuak eta azukre hautza, azukre normala be, haukitzen bozue, ez da zabez pasatzen, hemen nahaz egingo dugu, hau pausatzen utziko hau, zebez minutu pare baten, eta joango gara, tarta muntatzen. Horretarako, hemen daukau, gure sasigia, edo gure sasigurin urtu hau, ingotzen da, aparraken du. Olako irestontzi batekin. Eta betxu hemen geratzen da hori, apar hori. Bai, hori zuerua, ero ura izango zain mazpien da bana. Hori da. Hori erakutzi, txak, hartzen egin. Hene, zue. Eta hemen geratuko esan bakarrik gia, orduan. Hau ja, osten danean, oskaioan gordetzen da normalian, baina geratuko esan gogortxo. Baina guk urtuta bihau, ze momentuz, gure xaflak, filo horeko xaflak, itxasteko bata bestien gainien, egin bidugu gurin urtuaken. Orduan, ontsi doia gauzea, filo horea guk moztu bidugu borobil forman. Segure tarta izango da borobila. Orduan, forma enoteko, lehengo zabaldu, saiatuko gara, ahalik eta geixen aprobetxatzen. Orduan ingo, betxo, mosketa bat, nire daukat hemengo. Hemen, erakutze bat erakustea. Bai, ze fina dan. Betxu, segitxuan apurtzen da. Erakustera da, osto bat, fin. Bai, eta hori igual bidoiaz? Ez, bakarra. Betxu, ingo duguna da, hemen txe. Borobiltxo bat, eta gero saiatuko gara beste bat hemendik ataratzen. Orduan. Ez dakit erabiliko teia. Ez dut erabiliko, ez? Bueno, horrekin matik. Ja, ezin da, horregatxik, esan dutzu dugu. Eta hemen daude geruza guztia jarri dituzu, ez? Hori da. Egongo dira guztira, 20 bat edo. Vale. Orduan joeten die, betxuk borobilak. Legunian, aipatu genduen betxu postre bat eta filo horea erabiltzen da horretako. Zein? Apelstruden. Apelstruden, hori da. Apelstrudena. Bueno, aukeria badaukot zuitxeko ostoriakin, be bai? Bai, baina, nik beti ezautu dena apelstrudena, filo horearekin, eta behin, erosten mauzue filo horea, eta zagar batzu euskazue hor, erdi usteltzeko, apelstrudena iteko, hor prest daukazue. Postre, hori, ez dakit, kurioso da, nondik, ez dut behiratu, nondik iritsi zen Austriara, inguru horietara, apelstrudena, ze filo horea, hemendik torreko zan, da... Horregatxik esaten dut, igual, ez dakit, ostore fin batekin ingo zan, da gero joango ziren moldatzen. Hemen gero gure beste sasiborobia, forma ez da oso... Oso ondo atara, baina gero ikusiko zue, ez tala isa antzematen, ze hau joango da, gutxinaka biltzen, gora joaten, eta ez tozu igarriko. Hemen txe, ontxe, joango gara. Honek jarten, bakoitzeko bat, urbilduko ez da zu mesedez brotxia, zigor? Holaxe, mila esker. Eta ingurina. Ingurina, hori da. Ingo ditugu 10 bat, geruza, hau da, filorea, gurina, holako 10 geruza, 10 pixu, betegarrixa eta beste 10. Erdian jungo da betegarria. Hori da. Vale, oso ondo. Eta gero ingo dugu, laban sartu baino lehen, emongotzau mosketa batzuk, gero labatik ataratzen dugunean, errexau mosteko. Honen inguruan, bukatzeko, baklaban inguruan, azken holan datu berezi batero, Europako batzordeak horre jatorrizko izendapena lortu zuen lehen Turkiako lehen produktua baklava izan zen. Bai. Eta gaur egun egia da, hoi, niko, batzutan ikusten, nik ikusi izan ditut, tipikoan, desan, hor, Abadinoko eroskian, ikusi izan ditut, noizean behin postua jartzen, borrelako postre turkiarran eta inguruko merkataritza bat, ikusi izan dut. Merkataritza zentrotan eta oso ohikoa da, supermerkatu kanpuen eta olako postutxuek eta aurkitzia. Eta honek baklabak, baina pila bat aukitza dituzte gainera pistatxuanak, beste fruitu lehorrak eta estixa beti tartian,
Baina bai, desberdinak izaten dieta, jo, ikusgarrixak. Guk txiloekin izan dugun esperientzia aberazgarri eta politenetakoa ez genuen grabatu. Eta hau izan zen, Turkiatik pasatu ginen, eta aeroportua tokatu zitzaigo, gaina, ginen, utzi ziuten aukera horre, businez geran sartzeko. Dotore. Eta businez gidan zegoen, Alberto, maia hau baino handia, hau 2 aldiz izango zen, eta dana horrelako baklava eta horrelako postres eta beteta, baina dena. Karo, arazo txikia izan zala joanean. Hau izan zen, uste, Japoniara joaten, eta, karo, lasterketa da neukan gero, eta nik, ura handan aurrean ikusita zaten, ikusiko zu, bueltan, Japoniatik bueltan, hartu, arrasarri pasar. Eta bueltan ez jatzen tokau. Arrasarri pasar, hartu, eta bueltakoen esan egon. Baina, janken ditu. Alberto... Gutxiago egon ziren, baina egia esan ondo. Alberto eta Inigo zure holan kidiak da zure lagunak horrek jarriko ziren fin. Klasiko handi bat, fin jartzen ziren danetan, aukera izaten zuten guztietan. Oso ondo, hemen bukatu dugu honekin. Orduan, ontxe jarriko betegarrixa, gogoratu diela bakarrik pistatxua kolan fin mostuta, eta azukria. Azukria, kasu honetan hautsan jarri dugu, baina... Edo zein azukria jarri zeke. Estiarekin ero, suposatzen dut, ez da gitu. Olako postrak egia da, askotan, estiarekin erlazionatzen ditugula, ero olako kanpotik behintzat gero geruza bat, ez? Guk almiobar batin behar dugu gero, ez? Gainetik. Hori da, almiobar batin hori da. Bueno, gaur, astelen veganoa daukagun hontan, bi errezeta veganorekin, gatoz, gaina gaur, vegano, ez barazki jaleak, biak, bat nire abitu, barazki jalea ere, ez, ze gazta urdina erabiliko dut. Nik be, kasunetan, gurina erabili dut, orduan, animalika jatorrizko, elikagai bada, orduan, etzan veganotzat kontauko, baina, honen ordez jartzen badugu, olako... Margarina bat, edo beste siropen bat. Oliba olioarekin margotu aldala baita, eh? Bai, edo ekilore olioarekin igual. Edo ekilore olioarekin, nahi dut esan, olako jatorri vegetaleko olio batekin, koipe batekin, baita guztialda. Vegano, ero, barazki jalera ipatuta jendea, olako produktuak eta ikusten dituenean danak osasuntxuta hartzen ditu, eta ez da zertan izan behar. Ez, baina jendeak hori horrekin erlazionatzen jartzen. Hori ez da izan, hamburguesa, pizza, ez da izan veganoa. Eta hain argazki ikusten duzu, eta asiak eta ikusten dira, dena berrean dago. Hori behitxu, lehenko gunean ikusten nolako bidixo bat, arategi batena Donostikoa, eta Instagramen bidixo bat jarri zabien, eta izan, behitxu, konparauko gure hamburguesa, dala, 100 aragisa, eta seitan hamburguesa hau, komparatitzen zain bisa. Olako batean saltzen duten. Hori da. Eta, batian jartzen zauen, ez? 130 proteina, vegetala, baina, zauzen, irinak, azukriak, almidoiak pila bat, eta bestia ez dut zen. Eta hau, da, 100 aragisa, xeatua. Orduan, zein da osasuntxua ba? Hori bakoitzan arabera, ez? Baina nik argi daukat zein izango zen nire aukeria. Hemen kontua da hor asko, olako asko, baina paketetan da saltzen dituztenak ultraprozesatua direla. Orduan, olakoak, guk hemen egin ditugu, hamburguesak eta albondigak eta olako gauzak egin ditugu veganoak. Eta etxean egitea erreza dela. Ez dela hartu zereal bat sobratzen zaizuena, edo zein zereal kinoa, arroza, hartatxikia nahi duzuena. Hori hartu birrindu eskuekin behin egosita dola, sobratu da, egosi, birrindu, gero barazki batzuk erregosita bota, eman hamburguesa forma, eta askoz merkeagoa, batez ere ze oso garesti dira, gainera, olakoak, eta gero, eta osasuntxuagoak. Orduan, eskarazetan, ez dugula engainatu behar, eta naiz eta beti jartzen duela hor berdean, eta gaina dana dira kaltzio gehigarriakin, gaina gaur egun dana dauka gehigarria. Esnea gehi kaltzio. Gaina beti aukitzen dago eulan, zuk pentsetako, dala, askoz be osasuntxuagoa beti ostotxo bat berdia, holako ez. Hemen azkenengo xafla jarri dut filo orearera. Eta ontxe, gero, mosketa errexagoa itxeko, azkenean filo orea oso kurruskari ataratzen da, eta segitxuen apurtzen da. Orduan, eingo duguna da... Oindizia utzi markauta. Hori da, markauta utzi, mosketak egin, Nikolan, laurdenetan eingot, laurdenetan, 8 zatitxotan. Hau normalian, merkatari zentrotan eta ikuste dituzuen postutxo honetan, aukitzen dabe laukixak normalian, zeitzen dituzte olako plantxa hundixetan, eta gero, errexagoa da olako triangelu txikitan. Edo razioko atarat. Txikiegia dira razio horiek. Ez da nik horregatxik, olako
tartasati normal baten. Hau, 30 minutuz joango da erreten 180 gradutara. Eta bitxartian ingo siropa. Jarriko ez dezu hor beratzira eta ura? Bi azukrak? Ez, lehengo ura. Oza. Ura. Ura jarreta. Hau bero zauen, Bai. Segi jau. Ez ebez, ontsia, nik ingot, hori 30 minutu behitxu. Hoi, begisak induzta. Labia beti zerbait labian sartu behar dola duzue, bakizue bero on behar dola. Eta ingo, ez toztazu jarri zua baina. Bueno, urra. Epi, hor jarriko. Zu bizixan, eta botako itxugu bi azukre mota, azukre beltza eta azukre txurixa, 120 gramo bakoitzeko. Eta jarriko bai, limoizuku txorrota da bat, eta batzuk bai itxen daue limoian azala bota. Bai. Orduan, zuek ja, guro zuena. Almibarra, nahi zanzkeru bukaera nolan patxar pixka bat duta, horrona botaltzaio, kanela das bat, limoia salba, laranja sala, zuek zapore eman nahi dizuen edo zein, baina, egia da, olako horrezetan, eta azukrea, erabilio duzue baita bakarrik zuria, ero bakarrik beltza, nazken, Legunean, ikusi nauen bebai olako argazki bat, eta zien gaieta desberdinak, eta batei jartzen zotzen bakarrik azukre txurixa, bestiai azukre baltza, bestiai binazk, eta bestiai moten zotzien 5 gradu gehiago labian, eta zelan atalatzen zien gara, baina oso desberdin orduan. Gauza batzuetan, hemen almibarrak eta egiten dienen, oina almibarra normala izango da, azkenien moskortzeko izango da hor bustitzeko. Baina almibarrak egiten baditu besteak 2 graduko temperatura almibar batean, 105 gradutik, hor 105 gradu, 105-etik 110-ra, ja almibar ari lodia o ari fina da, orduan aldea dagoela, Eta holako gauzetan, pentsa, bat erabiliro beste, nabaritzen da. Hemen jarriko tolan eskura ukitzeko errexau. Hor, Patri, lehen oina esaten egon gara vegano produktua eta hori, eta gehigarrien kontu horrekin da hori, horrekin eta gluten gabekoarekin, erotu behar gara, ze gauza batzuk, legunean, betu, lapiko berosi nuenean, gluten free jartzen zion kartelo batek. Zentzua dauka, Jendea, baina egia da gauza batzuekin, ez dakit, arroza, ez da izer da, gluten free, naiz eta gluten free izan da batzuk, zentzudunak di, arrozak ez dauka glutenik, eta hori mundu osuak daki, baina gauza batzuk egoten die trazak eta aukitzen dituztela, igual, fabrika bardinean, erabiltzen diela beste produktu. Hori da, pentsetan dut horregatxik izango dela, ze batzuk jartzen dut zuen, urdai aspikoa gluten barek da, esaten zu, joe. Urdai aspikoi botatzen zaio. Karo, bai, urdai aspikori, egoziari botatzen zaio, orduan, igual etza adibiderik onena, baina bai, ulertzen dut zuen. Irakurten duzula, olako, astakeri batzu, esaten zu, suposatzen dut, ez dakit bakaiau honek, bakarau fresko honek, ez dauela glutenik aukiko, baina, bueno. Patrik, aldera bat, zu, hori egiten den bitxak, gaina hau holan pixka depeltzen, sare sozialetan, aplikazietan, famatu zaren, kontrolatzen duzu ni baino, The Fork, zautzen duzu, indozu inoz... Reserbarik eta ditxut, bai. Zautzen duzu, nik nuen zautzen. Omen dago The Fork izeneko aplikazio bat, jatetxetan eta iteko... Sardeska. Sardeska, hori da. The Fork, Sardeska. Honek bakizu atara duela, bere gida atara du, Micheline bezala eta bere gida atara du, eta 100 jatetxe sartu ditu, eta hau peninsula mailan nindu. Uste dut, guri sartu gaitu, estatu mailan sartu dute, eta antza, jendea sarre omen dago, ze euskal jatetxe bakarra sartu omen du. Bai, benetan? Egunetik, bakarra jarri edo, Ondarribiko Jaizkibel, 76. postuan, egia da, Martin Berazategi, Bartzelonan daukan, Fonda Espainia, 2. zatian daola, postuan daola, baina, jende gazatu, eta hau, eta berez ditasuna da, honena, puntuazioak ematen dituztela, hauek, erabiltzaileek. Ez da Michelin gida moduan, bertako ikuskatzaile batzu juten direla, jatetxe, probatzen dute, eta ez da izan. Hemen da gehiago, jendeak idazten duena. Baina ez da guztiz zuzena, nik erabili izan dut plataforma hori, eta azkenean enpresa pribatu da. Eta, hori ez, herri bateko, adibidez, imaginau, Bilboko jatetxe guztixak ez dauz plataforma horretan. Orduan, karo, bezeruek boskatze itxuste, hor barruan daudena. Dauzenak. Baina Bilbon, pentsauen, nik Bilbo ezagutzen duz, han bizinaz, eta han itxe ditxute reservak. Eta ez pentsau asko dauzenik, be? Egongo die... Egongo die, 30 edo. Beraz, Euskal Herriko jatetxe bakarra dau 100 artean.
Claro, eske Euskadiko zenbat jatetxe sartu dien, ez? Orduan, horrek gidaketa, bueno... Bai, eta hemen egia da, azkenean, boskatu edo non boskatu alduela. Deno boskatu alduela, hor sartzen direnak, eta ero hartu, eta zure puntuazio eman alduzu, eta hor, egongo da batzuk gehiago kontrolatzen dutela, ero gutxiago, ero dena dakoa, ez? Orduan, bueno, gu badakio hemen, ni alde hortatik nahi zola, eskua burura bota. Nire gustatzen gari jau, gomendixuak eta jarraitzu bitxu denean, egisa da Michelinak edo honek Repsol, eguzkixak eta erreferentzia betzela hartza itxu dela, baina bestela, bebai, lagunei galdetu da, adibidez, eubara baten banoia, edo Durangora banoia, basuri galdetuko zut. Ez dakit, zu getxora basatoz, baneri galdetuko ez da zu. Da olakoak, ez? Azkenean, konfiantzako lagunei galdetu, eta hola netzari... Garei batean egiten zana, behitzen zen du kotxea kanpoan, kotxe asko bat zeoen, da movimendua, eta honek langileak eta jute mazien, hor ondo jaten zen. Horrek, ez izaten hor bidien ziel eta kamioiak? Kamioiak eta hori, holako, normalean, hauek beraien artean, esan duen alen, ahos-ahokoak asko egiten du, eta beraien artean egunero juten dinak holakoak, badakiten nun jan, eta, bueno, ero izaten zen, ero prezioz oso ondo goten zalako, baina kalidadea, normalean, merkea basa, baina ez basan ondo joaten, olako tokitara jende zan juten. Izan barzan, prezioz ondo, eta gainera ondo jan, eta kantidadea, bebaiz, gaur egun orain di jendea badauka txip hori, horrelako, ez dakit, goi mailako jatetxetara juten danean, baina hor gozearekin ateratzen za. Zena izu esaten, ni inoiz ez dizut esango astero juten izolako jatetxetara, ez da gutxiago ere, urtean juten mana biru aldiz asko iruditzen zait, baina gozearekin inoiz izatera olako toki batetik. Eta bai, izaten dira, azkenean degustazioa dira, eta jaten dituzuna, agian 12 plater txiki, eta juntzait ez dugu maten pintxotara. Jantzaiz, 12 pintxo jan, eta gero, nola zaudeten, tripetatik. Ziur, bete-beteta. Eta gero, pintxoen ostian, etorri txorienera postre hau prestatzera eta jatera, guk labia daukau prest tartakin. Siroba utziko osten, eta ointxe ingo hemen krematxo bat, hemen jarra ditut pistatxo batzuk, txokolate txurixa, esnia edo esne gaina aldozue jarri bebai, azukria, ointxe jarriko ekilore olioa, eta honei, eingotzau. Ondo birrindu, olako krema bat lortzeko. Hori gero, pastelakin batera etorriko gara dastatzera. Beitxu, hemen brotxia siropian, eta hau gainetik. Gure pastela prest, ez dakit etzuten dan, baina... Oin bai. Kurruskari dau, siropak egingotzana da, kurruska hori apurtxoa gehiago apurtu, ze honek egingotzana da esetasuna emon, baina gozotasuna ere emango dio, eta maite dugu. Noski baietz. Hau, labean inbitarte tarte hortan, Patrik esan dakoai, kasu indiot, eta egia da, sartu garrela hor, eta ez da, deforken sartu, eta astigarrako jatetxe bat ere, sartu ito, jatetxeak astigarran, eta ez dago jatetxerik astigarran. Donostikoak gertzen dira, ez dago astigarran, ez dago jatetxerik, bat ere ez dago. Eta, ordan, nahi duena kasu egitea dauka. Hor, nahi badu norbait Barcelona juten bada, The Alchemist, Barcelonako gastrobar, show cooking in the night, eta hori. Ze modernidade baina. Izen luze badauka. The Alchemist dago lehengo postuan zerrenda hortan, eta, nahi duena, seguro ondo jaten dala, ez du esan nahi, baina hor, azkenean, beraien... barruan dauden jatetxea bakarri daude, eta Patrik esan dagoa, gehienak jatetxe asko ez daude. Orduan, zenbaterainoko baliogarria den, referentzi moduan, ez dakit. Eskerrak mosketak indotzatela, bestela, saia egongo zan hortik ataratzeko. Nik eskuekin indot, eta hemen, lehen indoten, pistatxo krema, dala, baina, pasada bat. Oso goxua, pistatxokin betia, eta orduan ingo duguna da, hemen gainean. Pistatxoak egia da, gure etxen gaina asko gustatzen zizkie. Bai, zuritzen ibili behar da. Erosi zurituak gaita, ez? Nik errezeta honen dako zuritxuak erasi ditut, Hementxe gure, pistatxo, baklava. Igual labanakin edo... Igual labana bebieko, Tori. Ale, ba. Eta pistatxo badauzka, Igual, honena eskuakin hartzia, Hori esan barnotzen, zu lasai. A ver, horrekin ondo moldatzen zarekin? Bai, satixak bardinak.
Zer goxua? Oso. Eta ontsozu, seitana? Seitana. Nene. Bokaioa, jarri zuten. Hau jan ondaren bokaio utziko du, gero, lanean emateko, gabean faltzeko, gero, bokaioa. Ondo. Bigarren errezeta, zeitan ogitartekoa saltza minarekin eta gazta urdin saltzarekin. Beraz, zeitanak egon emangotzan zaporia, egongo da estalduta, gazta urdinakin eta pikantiakin, ez? Egingo duguna, zeitana proteina sartu du, ez? Proteina garbia nahi dugu sartu, koipe gabekoa, eta hori, eta ero, zaporea nahi dugunez, zapore desente sartuko dugu. Eta nola egingo duen errezeta hau? Oin kontakutza. Kipula baratxuria eta piper berdea erregozi. Bestaldetik, tomatea, piper minarekin da baratxuriakin jarriko dugu erregosten, birrindu eta horrekin saltza mina izango du. Gazta urdin saltza egiteko, salda jarriko du berotzen gazta urdinarekin, gero esnegaina bota, birrindu eta gorde. Zeitana sartaian egin, eta gero, ogitartekoan sartuko ditu, zeitana, saltzak eta kipula eta piper berde erregozia. Listo, ogitarteko goxua. Bueno, goxua ero ez dakit, osasuntxua bai, saiatuko gara osasuntxua egiten, eta, bueno, guk esan dagoa gaur astelen veganoa daukagulako, baina errezeta hau, xerra batekin, ero oiasko paparrarekin, ero... Xolomo batekin, ero txerri xolomo batekin, bebai bikain, ez da inungo arazori. Balen zabizan, osasunai buruz berbaiten, eta bakitzu, ogixan kontsumoa pila jaitsi dala, ze jendiak esaten dau, ez dala inosasuntsua da, mito batzuk eta hor badauz, ez? Zeda, elikagai bat, Euskaldunon 182ak jaten dugula, ez isa, egunerokotasunean ogisa, baina kontsumoa jaitsi da 120an, azkenengo urtietan. Orduan, jendiak segatxik ez dau jaten hain beste ogizu, ze pentsetan dozu. Zer, mitioa hori, loditu iten dauelako ogisak. Bai, nire mamak esaten dago. Zagit, galdetzen dut. Ogixak ez da ogizentzen, zu gizentzen zara. Baina, edo batzuk bai esaten zabien. Ogixak berak ez da ogizentzen. Gizentzen dagoena da, ogixa txoixuakin, ogixa maonesakin, ogixa horixuakin. Non bustitzen dozun hori, ez? Hori da, baina ogixa berez ez da gauza bat txarra, ez da mito pila badauz horren inguruan. Orduan, guk gatoz, mito horrek, egixa dien edo ez, esaten. Hor, beti esaten, kalidadeko ogi bat baldin bada, eta beti ezala, neurrian, guk esaten du hemen, zeitan ere oso osasuntxoa izango da, baina kiloka jaten badugu, ona ezin da izan, eta neurrian jaten badu, ni gaur hemen etorri naiz, Durangaldeko produktuekin, urien gazta panarra ogia, etxekoa, bertakoak gizean jasotakoak. Orduan, kalidadea hor, hori txarra ezin ja izan. Hori da. Zuk entzungo zinun, mamak edo esango zotzun, esan. Kipula, baratxuria eta piper berdea erregosten. Eta hemen sartuko saltza mina egiten. Saltza mina egiten dauka tomateak hemen konserbakoak, ingo ditu dana da, ezer, osori zero birrindu ingo ditut. Hauek, jarriko ditut. Hemen, erregosten, piper minarekin eta baratxuriarekin. Piper mina, bia bota behar dizkio. Eta hasi batzuk ere, pikatzeko. Eta gero dana birrinduko zo. Eta gero dana birrinduko. Orduan, erresa, saltza errez bat izango. Eta hori, iguala mamak esango zotzun, ogisa ez tala jaten berua. Hori zaberako... Hori beti ezagutu. Bai ez, nire txian bebintzat beti izen da holan. Baina hori antza, gezurra da. Osa, itxendotzuna da, igual saporia, usaina eta testuria ez apreziatzia hainbeste, baina urdaiantzako ez da txarra. Nik beti entzun izan dut hori. Beruan sapore gehiago dauka. Zerbait hotzak sapore gutxiago dauka, berua dagoenean baino. Hori ez. Zukar da ardo bat, txarra, atzen dozu hotza. Ez dauka zaporerik, hori da, zaporea. Ba, igual logixan alderantziz pasako da, ez da hitz. Nire amamak esaten baben, amama leonak esaten bazaben, ogixa berua ezin da jan, hori mesatara doia. Bai, mesetara joango da. Bai, nik, ez da, nik hor, gu baino jakinduria gehiago zeukaten gure zarrek, eta nik beti entzun da izan dut, ogia berua, eta, okindegira eta egia jute zanean usaia eta han beroa, esatuz, sati bat, hau berua ez, horrek lehen inditut, horrek hotza dauz, jan horrek. Zak, niri gisa da gustatzen gatela, ogisa holan inberri kurruskari dauenean da, ogisan mamisa dauenean bero, niri aitortu jetzut gustatzen gatela.
Gero, beste mito bat edo. Ontxe, ikusiko zinuen beste bebai zuen herriko okine isetanta, saltzen dela gluten barik ogi pila bat edo, geroz eta geixau gluten barik ogi pila bat. Ze, hori esaten da osasuntxuagoa dela, gezurra edo egia. Hombre, ez daukaz zetan izan behar egia, nahi dut esan, azkenean glutenari intolerantzia baldin badiozu, hoien dako osasuntxoagoa da, baina besteen dako, ogia beti jan izan du, glutenarekin. Hori da, ointxe oso modan jarri die, lehen zigorrak esan dagoena programa ziren bebai gluten frita da nahi, gluten barik etiketa hori jartzianak. Baina ez dauka osusunarekin zer ikusirik, adibidez, intolerantzia bat baldin badaukozu bai, baina bestela eta gaiena bestela aldotzu sortu bez, ez zu kontxe glutenik ez baduzu jaten da, erabakitzen bozu ogirik ez jatia, igual datorren urtien, ogisa garten dutzu eta zure gorputza bebai, puztu itxena edo erreakzio bat aukitzen da, orduan. Glutena berez ez da txarra. Eta gainera, glutenek ez jartzia ogi batei, itxedotza okinei gehigarri geixau jartzia. Hau da, gatz gehiago, azukre gehiago, azkenean zapore hori, gehigarri hori emoteko. Orduan, osasuntxua be, ogisak eta egoisak egongo die, baina ez da usetan. Hirugarren mitoa. Osasunak ipe. Hirugarren mitora jumaino lehena. Bai. Saltza-mina egiten, hau gero esan dakoa, 5 minutu hemen irakiten, eta birrindu ingo du. Bai. Gazta saltza egiteko salda, pare bak burduntzaldi, 200 gramo, eta beste horren beste, gazta urdina. Hau, urtuko du, eta ero, esne gaina, eta azukre pixka emango diot, zeia da. Power! Ez, baina azukre, ez da bakarrik horregatik, gozo puntu batek ondo ematen dio saltzan. Bueno, hirugarren mitoak esaten dau ogisa integrala, dala be osasuntxua ba. Hau, egia edo gezurra, zigor. Bueno, egia da, osasuntxoagoa, nahi dut esan, ogion bat, okindegion batean, irinonak eta ebiltzen dituztenak, integrala, osasuntxoagoa, ez da, baina nutriente gehiago bai ematen dizkiu, beste atxuriak baino, ez? Alde hortatik, orduan, bai esango nuke. Bai, da, azkenean, nutrizionalki igual interesgarri xaua dalako, azkenean, ogitxuri xaitzen da findutako irinakin, eta bestia itzen da gari ale osuakin, ez, integrala. Orduan, nutrizionalki interesgarri xaua, eta bai, geixau asetzen dutzu. Hau da, igual, ogixerra integral batek geixau asetzen dutzu, txurixan bi baino, ez? Orduan, kontu horretatik behintzat, egisa integrala osasuntxuagoa dela. Baina, hau, gezurra dana, laugarren mitoa dela, ogi integralak ez dotzula hainbeste gizentzen. Ze batzuk esango da, osasuntxuagoa danez, integrala erosikot. Baina gizendu, bisak gizentzen dago berdin, ze batek dauka 278 kilokaloria, da bestiak 256 orduan, antzeako parezido, eta... Hori da? Eta listo. Ez da, honek, ez da, fruta jatea, kalori gutxi dauzka, orduan, pila bat jango. Pila bat ez, neurrian jantzazu, ze asko janda ere, fruktosa sartzen nahi zara, edo horra izara azukreak eta sartzen. Orduan, txorienen beti izaten da, neurria da garrantzitsuena. Neurria eta zalantzarik aukitzen dozue, zuen nutrizionistei galdetu, eta horrekin gotzue, erantzun zuzenena. Bale, hemen, ikusi duzu, urtu da gure gazta, eta oin, esne gaina botako dio, barrura. Utziko irakiten, eta zerrez behar duguna da, zeitana hor dago niri behira, niri zer, niri kasurik ez dira zuingo, lasai, entxenoa. Utziko dugu, kipula eta ondo erregosten, honi beste 5 minutu hemen irakiten, saltza ere 5 minutu, birrindu ingo dugu, eta hau ere birrindu ingo dugu. Eta ja, behin, birrindu eta bi saltzak, kipula erregozita, etorriko da, zeitana plantxan egiten, eta hori tartean sartu, eta jaten. Oso ondo. Bueno, bueltan gara, dana listo dugu, sartaia bero, zeitana moztuta, bi saltzak eginda. Holan ikusitxean, moten da holan aragi pusketa batzu dira? Hombre, eta zer da, aragi vegetala. Horea, bai, zeitana. Dana ingo du, zau badaki gero alezek etxean nahiko du eraman, orduan, beldur gabe, dana hemen jarri. Eta hogia, zenba bokaio eta zeber, tamaino... Hauze, pertsona baten dako? Bat, zer. Niri hemendik edo. Horti lau, ez? Andre. Afaltzeko ez. Merixen datzeko die, baina. Bakizu, urte batean, Bilboko jaietan, laban batekin, holako kutsillo bat, ogien txosnetan bokatak egiten, eta aurreko txandakoak esan ziuten, kontu zerradun labanarekin moztu iten dut, ani. Zukalari,
Kalamidadi ez dakiz zer, nola moztuko zarete horrekin ez da izer. Bost ginen txandan eta bostak amaitu genduen atzamar bat bendauta. Benetan? Bostok. Osa, moztu itxen zauen, mosten zaben, ekusita ere mosten zaben arek. Ekusita ere. Karteltxo bat jartzen dut zuri holan etxeko lan batekin. Ogia usain du, mesedez. Ogia dago, ikusgarria. Orduan, sardeska, Patri, hau hemen, gaz pixka botako dio, piper beltza, itzalduko dut, eta ni montatzenoa, zuk azkeneko kontu batekin, ez? Bai, bueno, herbererako kartzelak isten nahi diela. Bai, isten nahi diela, eta ez da, azkenean, ez dauzelako hainbeste... Ez daukate presorik? Maltzur. Ez, azkenean, delituak bai, jeitxin di, azkenengo urtietan, 127, eta orduan, daukie, kartzel pila bat, espetxe pila bat dituzte, utzik. Orduan, dituzte, etxe bizitzak, beste batzuk, aprobetxau dituzte, kulturetxiak eta itxeko, eta Norvegiari bebai deitxu dotzie, haizu, presuak aukitzen bai itxuzu, da ez jatzuia, ez dakotzuia lekurik, ekarri gure gana, da guk gordeko itxugu. Beraz, imaginau. Hori da, kartzelan egotia ez da txarra, eta gana hartu eta zure herritik bialtze zaituzte ez daiz. Ba, imaginau, 2014 23 espetxe itxi dituzte, herberetan. Ez tala herrialde bat olan handi xabe, beraz. Pentsau. Ez daiz. Oina, bueno, bai, egiz esan, etxetik hurbil, beti hobeto, ez da? Bai, aukeran beti hobeto. Ez da, ez da, nik zeatik, bueno, han legala ez da drogan kontu hori ez da, nik zelan han marihuana terretzeko terretokik ez da, nik ez da olako gauzak ez da, ez da, ez konsumidu ino, orduan ez dakit, baina jentea... Me horrek espetxeekin zer ikusi dauka, Ez dakit, claro, espetxetan barruan dagoen jente asko droga kontuekin eta hongo dira. Bueno, igual bai. Ez? Igual bai. Bueno, gazta... Saltza, gero hor bota dio mina benetan, mina terezait, baina, bueno, bai, arrizgatuko gara pixat. Eingo proba. Eintzazu. Batetik 10 Ze mate motatzen. 6. 6 bakarrik, Bueno, 6 bada, Bada. Bada, 6. Bueno. Ui, behitxu zela ataratzen dan saltza dana, zego xua. Platera bat atatzen badiozu, Patri? Noski. Nola ez? Eta zeitana goxua dago. Zer nahi duzu zatia? Bai, seitan azkenean, lehen glutenan buruz gabizela eta berbaitzen, seitanak bai daukala glutena, glutena da. Da, euneko glutena. Orduan, bai, ez da seriako entzako, baina veganoentzako bai. Ez da? Eta hemen dagozu gure seitan saltza min eta gazta urdin saltza ogitartekoa. Oin, dut, bi pintxotxo hemendik. Sondo, eskerrik asko. Eta, arrez. Hobeto jateko. Patri? Zego xo, ni ondixena, eskerrik asko jauna. Zerrik? Zeran ondixena? Ia. A ver, eman. Kombinazioa ez zemuzkoa. Jarra. Boa. Ni esan... Oitartekoak jatik jo, neiz oso salia. Bado, jende bat egunera faltzen duela olakoa da, nik ez. Ni parranda manau bai, ez da. Baina jango nuke, Bai, noiz benka, oso goxua. Eta honekin, eta biharko ideia hartu dut honekin, bihar, Bai, bixarate. Agur.